Metalez eta ekinez hasia. 20. mendearen erdialdera arte, nekazari herria zan berriz. Baserriak emoten ebanetik bizi ziran berriztar gehienak. Tailer txiki batzupe baegozan han horremen, baina labrantzea eta abeltzaintza ziran nagusi. 1950ko hamarkadatik aurrera, Bizkaiko ekonomiak gorakada itzela ezagutu eban. Industrializazioaren etorreraren ondorioz, enpresa eta tailer ugari sortu ziran, eta erabat aldatu ziran inguruak eta paisaiak. Ekonomia ez biztanleria be asko hasi zan, eta jakina, herritarren bizimodua oparo aldatu zan. Jarraian, industrializazioak gure herrian arlo desbardinetan eragin zituan ondorioak ikusiko doguz. Mila 1976. urtean, azken gerra karlista amaitu ondoren, industrializazioa abian jarri zen eta industriaren garapena eta hazkundea hasi zen etenik gabe. Industrializazio modernoaren prozesu hori mende batean zehar garatu zen, baina mende industrial izeneko hori 70. urtetako hamarkadako krisiarekin amaitu zen. Epizentroa izan zen Bilboko itsasadarra. Bilboko itsasadarrean lehenengo enpresa modernoak kokatu ziren, siderurgiak eta labe garaiak, baina epizentro horretatik industrializazioa inguruko ibaien ibarretan zabaltzen hasi zen. Haien artean Kadagua ibaia eta Ibaizabal ibaia nabarmentzen dira. Beraz, 20. mendearen hasieran Durango aldean ere lehenengo enpresa modernoak sortu ziren, eta zehazki berri zen lehenengo metalurgia tailerrak. Bilboko itsasadarrarekin eta Gipuzkoarekin lotzen zuten errepideak eta trenbideak bultzatu zuten industriaren lehenengo hazkunde hori. Gerra zibilarekin zer gertatu zen? Hazkunde hori, aipatutako hazkunde hori, gelditu egin zen. 50. urtetako hamarkadatik susperraldi ekonomikoa hasi zen eta etengabeko hazkundea berriro hasi zen 1975. urtera arte. Hori izan zen, orduan, industrializazioaren bigarren fasea. Zer gertatu zen berri zen? Berrizek lurzorua zuen. Eta metalurgia tailer berriak sortu ziren, eta beste batzuk Eibartik eta Ermuatik heldu ziren. Herrialde horietan lekurik ez zegoelako. Zer ekarri zuen industrializazioa? Lanpostuak noski, baina berrizko hazkunde demografikoa ere gertatu zen. Batez ere hori 60. urtetako hamarkadan. Herrialdea ez zegoen prestaturi hazkunde horretarako. Batez ere olakoetan erdigune bihurtu zen eta hirigune horretan alturako solairu blokeak eraiki eta edatzen ziren. Orduan, hurrengo erronka zein izango zen azpiegiturak eta zerbitzuak sortzea. Berri txikitsu esan, tailer txikitsu egin esan, 3-4 tailer txikitxek, bizikilta fabrikie, gero amezua eta forja txikitxe, gero forja ez de berri, forja bastante hundize, gero Narbaita eta Ugarte eta tailer txikitsu egin esan. Non sortu zen enpresea? 1991. Bai? Uli zuen.
Nok sortu eban? Nire aitek, Gregorio Amezua gandia da. Zuek lehenengotarikoak izan zinen, Bai, ezta? bai. Eta zetara dedikaten zinen, orduan? Torrokoak egiten. Gorko moduan, ezta? Gorko moduan, igual. Segidu iten dozue. Igual. Gero, temiran hostien telefilerizia, gero bestie zera gehiago bazenak maizek eta txaparrone talerra. Limuna fabrike, Bai. hori gozan. Gero etorri zine Ibartzik eta Ermutik, enpresa handi samarra ja, Melchor Gabilondo, Inder, Aristondo, da Mendigune Izarraua, Berton, hasi ziren, ja etorriko ziren berrogei bat langileaz, da gero eunde piku egin ziren. Hasi ziren bertan bere, ezta? Berton hasi ziren, Berriz era un pueblo atractivo por una cosa, pues tenía un polígono industrial relativamente bien situado porque está al lado de la carretera general y paralelo a las vías del tren. Entonces, en aquella época todavía había mucho paquete que se mandaba con el ferrocarril y un pueblo bien situado. Hain euen eskabide handize biher ginena, egote zegin egun pasarri baten mutil bat 14 urte egin jetedeko 12 urte eta zemat urte dut baina. 14 urte ikitxunako torreari gero era eta eskubiderra falta handizeike bat. Kampo gentiek aukera handize etorri hona eta nahi nun biherra topetako. Cuando se iba la gente de vacaciones, luego cuando venían para acá, nos veníamos como me pasó a mí, ¿no? Veníamos con la gente que estaba para aquí y bueno, y como trabajo había mucho, en cualquier sitio encontrabas trabajo. Sí. Porque había mucha hacía falta mano de obra, sí, ¿no? Mucho, sí, claro. Ze orduan, mutilek bere batzuk aurrera ikisteko edo ikisten segiduteko aukera bazeukien, ezta? Bai, Gabien, por ejemplo, Ibarren eskola armeian, egote esan, lotornos. Ege esan egunez biherra tailarrien, da arratzaldi urte zanien, Gaberan emote ben eskola armeian, ofizio ikesteko. Bai, gau eskola modure edo antolatute, ezta? Hemen lehenkotan pintxie. Izartzen ziren, 14 urtez, osiedali amairu, ez da izan zeurtin ziren. Bai. Oine, Gazte-gaztetarik ordon. pintxe moduen. Garbitzen, da gero, pasau, da gero beste leko baten ipintxotzien, da lantxe. Zartukelan, ez da dutun ordu dekozu, urtetako poster ditan. Gu ginen duen bierra, 8-tatik, ordu batakat. Da, ordu ditatatik, urtetako ordu izan, boster ditan. Baina, gatu bizinean, 6 legate obligatorio. Bestean, porrak eta zerak zubizek ez tozuzun arte. Agur txikizaz, esate bien, 8 ordu. Baina gero, agur ondizaz ziren, 10 ordu, da 10 terdi egin behar zuzoa. Biherrin hasi nintzen nien, orduntxek izin zen, zapatu arratzaldi jai hartzia. 3 eta zazpizien hasi nintzen, 6 ordu biherren gero libre. Eta oporrak eta kasureko, zure lehenengo oporrak zelan? Nire lehenengo oporrak esango zut, hartu nituen, hortxe hermano lejarreta hortxe, 10 egun. Eta gero apurke joan ziren horrek luzetuten, Gero 15 egun, 20 egun, eta gero hilabetera. Mira, yo recuerdo que entré a trabajar en la panadería y te pagaban a la semana. Nos pagaban 900 pesetas a la semana y un pan. 900 pesetas a la semana y un pan era más que lo que ganaban mis hermanos, que eran mayores que yo, uno 8 años más que yo y el otro 12 años más que yo, lo que ganaban en un taller. Es decir, que en aquella época en un taller se podía ganar, pues eso, las 3.000 pesetas. Eta gero, beharreko baldintzak eta, ze, klaro, ordu nolan segurtasun neurririk eta holangorik eta ez da negoten ezer. Gitzi. Bapes esateko gitzi. Hauge, arrezen da akabatzailetak hori aspiradorak eta horrek, ni hibilina zelekun ez dago, ez di zeutu. Gerua etorrezin horrek zerak. Desgraciadamente sí he visto accidentes verdaderamente graves.
un chico jovencito, muy joven, le cortó las 2 manos, una prensa. He visto amputar un dedo. Era muy normal ir al bar, y eso yo también he tenido, con un parche en el ojo a tomar un café porque estabas de baja porque te había caído una chatarra al ojo. Cortaduras de poca importancia, bueno, a eso no le dabas importancia, porque como la inmensa mayoría de la gente trabajaba con chapas y guantes, pues no todo el mundo tenía, o los guantes estaban viejos, estaban rotos, es decir, eso era un verdadero desastre. Sobre todo hasta que ya en los años 80 ya empezó pues todo a cambiar. Teorikoki izan zen Durangaldeko lehenengo huelga. Greba, ezta? Greba hori. Eta bueno, egon ginen 45 egun, danok ez gendun huelga egin, langile batzuk gelditu ziren aparte, baina bueno, gehienak. Orduan gertatu zen, egunak aurrera joan ziren eta huelgan segitzen gendun, eta enpresak egin zuena izan zen, guk egiten gendun lan Abilako enpresa bat entzat, Motor Iberika zen, eta orduan eurek egin zuten handik ekarri langileak. Abilatik ekarri zuten langilean gure lana egiten da guk kalean. Abilatik jenti etorri zen eskirolen moduen biherrien, autobusek ekarri zen, batzuek kanpora kendu, beren bierra kendu besti gizartu, gero egon zen balizu, bata ezin ikusi bestiai. Igatu biherrien ni kanpora, igatu biherrien ni kanpora. Bai, gero herritarren arteko arazoak, ezta? Amistade handiak funtzien bai, apurtu zien bai. 108 langile kaleratu egin zuen enpresa. Ez gendun ezer lortu. Baserritzen kasureko andrak lotzen ziren, eta andrak itzen baserriko behar asko bere, ezta? Bai, hoxe, baserritzen andrak fundamentala izan da, ya lo creo. Andrak lleven baserri behar asko. Andrak lleven etxeko beharrak eta baserri guk eta danak. Finek, andrak. Da gizonak tailarrera. Gero tailarretik urten da aratzaldin zazpire inguruneo, da txea jun, da etxeko beharrak. Baina gero, hemen berri zen, entzun dedekot, andrasko askok lonjetan eta egiten ebela behar. Bai, honek muilien montetako, gaintxobi edo dugu izenak muiliek, arek akompletako edo, euren tailarreko furgonetan ekarte bezan da etxietan ite bezan. Eta gero hasi ziren lonjatxu txikitxu bai, 2 edo 3 juntau. Alkartute eurek, ez da? Bai, holako pizak. Baina kontratu barik eta kotizau barik, eta holan diru baltza izaten zen. Baltza. En Legaño mismo había muchas lonjas que casi todas estaban ocupadas, con señoras que después de recoger la casa o de mandar a los niños a clase o qué sé yo, metían unas horas, igual para enroscar piezas o pues les traían de algún taller o algo y se sacaban su... Hacían trabajo para talleres, ¿no? Sobre todo piezas pequeñas, trabajos manuales. Sí. Biherra itzen zen, lehen esan du moduen, biherra itzen zen tallerretan, legala eta ilegala egiten emakumiek, eta tallerretatik eban biherra, lonjetan, etxietan, da amaitzen zen biherra. Deklare bakua, ze gero egunen ikusten dugu, horren ondori eta. Ze, klaro, neskak aurrera segidute ikisten bere, itzi betzuk asko ez, Asko ez. Nire sasoien ez. Nik 17 urtekin itxinaban, amaitu barik, eskolie, biherra sortu zen, eta gazte asko, emakume askoek ez zeben hartu hor sasoien ikasketa maila lirik. Aurrera segiduteko aukera askorik ez. Andrak ofizietan da egiten gehia, da montajien da holan bai. Baina estampa zein da holan prentsetan da... Holanek ez da? Ez, gitxia. Eskubierrak egiten zen andrak. Eskubierrak dago andrak fasilidade handia deke, velozidade eskuetan. Errestasune, ez da? Errestasune.
En el taller donde he trabajado yo, por supuesto, como la inmensa mayoría de las oficinistas eran mujeres, y para hacer los trabajos que en los talleres se llamaban finos, había 2 chicas. Para hacer trabajos con piecitas pequeñas, en eso las mujeres han sido mucho más hábiles. Eta zuek, gaztetan hasi zinen beharrean, fabrikan, non eta nos? Ni 17 urtaz, lehenko tailar sarrien, da, bueno, 17 urtaz hasi nintzen, da 45 urte. Eta zer eratako beharra itzen zenduen neskak hemen fabrikan? Segun taladruen, roskamatiz, roskadoran, presa eskuku txikizen, dorzenak egetan. Eskondukeran asko itziotzen beharrari, ez da? Asko, bai, lehenengotan danak. Gero, ikusi berori, gerorako, zartzaluek eta geuzak eusela, eta gero, hasi ziren eusten, ez da? Eutsiken ez, ere horri geuzi horri. Lehenengotan ja laurreo. Zeganera dote moduko bat edo emoteotzen? Bai, zoze, 3.000 peseta inguru erolako matizete zan, zera, dote bat, eta haizeko horreute, jakatzen ziren fuera de todo tinglao. Behin eta 1.000 urte pasa euskero, eze bendoterik eukitzen? Eze hon egiten, ez. Baina, nire edade ingurukoek, eskondu, umie aukin, eta gogoen ja, ez lan umie orduen segiduen arbekutxe zen, jazta. Danak ez, segun zelekutan da ez ukibizen euro geuzak. Izkorrenin, por ejemplo, nireneko zinen eskondu zenien itxibien, baina gurien interrien ez. Gure bana pai, baina gure bana zikitzi zikidu joan. Gero asko damutu behin ziren, ez da? Hoxe. Beharra iztearren. Claro, kole pesako zan, zu pentsaizu, soldata bat eukin barrik, ero bi eukin? Hile beren, eskondu ikesin nien, itxeik eben. Osa, lana itxeik eben. Efitu ni eskondu mitzen nien, nire horretik pare batero hasi zinean bebitzen, da gero ni eta gero ja, badana, praktikamente dana. Osa, nire eskondu Jarraitu gatzen zaten soldata bat, urtiek ez bat urtein esan dagoen garen txenditu eta gener metetan eta dudako dutenen. Lehenengo gau, pilar izan zan lehenengo eta gero zer, eta gero Ega atzetan gure dana. Zeuen sasoian hon, ja hasi zinen, ja aurrera segin duten, ez da? Olako eta beti izen da erdigunea. Azkenien trenaren arabera pasatzen. Etxe guztiak egin diez olako eta gainean, beti izen da. Antxina oine kasi 1 urte, argazkiak ikusten duzuzenean, goialdean udaletxe inguruan ez zegoen apenas etxerik. Udaletxea, medikoaren tal, baserri bi, eta beti berutz. Forja ingurutik gorako etxeak, dana beti, horlako eta beti trenbide inguruan etxe guztiak horregon diaz. Berriz egoian ez dugun etxerik. En Berriz, en esa época que vine yo, se estaba edificando barrios, las calles estaban sin asfaltar, el pueblo era muy básico, es decir, prácticamente yo recuerdo que las madres en las casas siempre tenían agua recogida en la bañera porque no la cortaban, porque el depósito que nos abastecía era pequeño, es decir, era un pueblo pues muy básico. Zelan juten den aldatzen apurka, pentsa duzu holantxe dela, baina Ameriketa junzinak eta gurun den, itorzi handik 30 urte pasautet eta sinistu, zagulan dugu, garek izunak hola gutago plazin erdatzen ipinik etxibe ezingo den topau, ez egiten uneun da. Nondik etorri zan jentea batez bere Berrizera? Nik uste dut Berrizen estremeñoak asko, gero Kastilakoak, Palentzia, Zamora, Andaluzek eta bebai Andaluzek bai, bueno, Castilla-La Mancha, bebai asko. Baina nik gehienak, Zamora, Palencia, Extremadura,
langile guztiak etorten ziren nagona lehengo bakarrik, batzuk txaboletan bizi ziren, nire etxe inguruan txabola baten bizi ziren familia osoak, eta gero, claro, ja, etxe bate alokatu zuten, eta ja etorri ziren bizitza, hasieran edozen lekutan etortzen ziren. Apopilo esaten zana, etxe guztiak, zeukaten apopiloak. ¿Y cómo era la vida de patrona? ¿Que compartíais habitaciones? Sí, normalmente eran de las habitaciones, había 2 camas, había dos en cada cama. Porque se decía estar de apopilo, ¿no? Sí, claro. ¿Y cómo era? ¿Ella os preparaba la comida, el desayuno, la cena? Sí, claro. Sí. Pagabas X al mes y ya estaba. Mucho no te quedaba del sueldo que era, pero bueno. Sí, claro, al principio no os quedaba mucho, ¿no? Así era. Matza, ni bizina zelekuan, Matza, da Legaño. Horre diez bi auzo, etxe pila bat egin ziren bat abestien atzean. Matza kaukazue. Matza kaukazue, forji hasi zen horre etxe batzuk egiten, eta, bueno, handik etortzen jentie betetan hasi zen. Forji gibana, ezaban jentie etortzen zen, ezaban lekore bizitzeko, eta forji bera pine bat zen zela, pisuek, berak ibazen, bere birri nintzako. Guri etorren nien, geure etxie barrio San Pedro Sotozta, kresaz barataz. Etxine guek, herri zen dauzenak. Horre egin ziren, amaitu ziren el año 56, geure etorren nien eutien. Horren ostien, hasi ziren egiten bestean. Hemen ez zegoen eskulana, laruen kanpoko jenti etorri zen. Hau, por ejemplo, goiko parti etxe batzu dire txikitsu hauek, da torri ziren ona lanera. Ona torte ziren lanera, txikik ite ben. Alokatut egoten ziren, baina, bueno, prezio merkeak egin, bueno. Orduan, kontratua bazatera, lan kontratua bazatera? Hori zen, claro, hori zen, kanpotik etortzen gona, claro. Bai. Eta jente asko etorri zen. Bai, guke orduan bai. Horre, sasoi horretan bere, autopistea bere izan. Bai. Eta horrek bere eragin handi eukiko eban herrien, ez da? Bai, autopistik movimentu onduze, osan hemen, jente asko induzan biherri, da movimentu asko osan. Autobuse bai gauen. Autobusien jente asko ibiltzen zan, zen ni goratzen az? Hasibarri baina. Bai, hasibarri, bai, ordintxe, bai. Hasi zan nien enpresak hemen inguruen zabaltzen hasi ziren, berriztik zalde barrera jente asko gute izan lanera, bai, autobusien. Horretan auzoetan, gero dendak, tabernak eta holan bestera bateko establezimentuak eta bere sortuko ziren. Karo, bai, zapateriak, fruteriak, denda asko sortu ziren, berri oso txikia zen, eta denda gutxi zegoen, bai. Tabernatxoa be bai, gero bai, merceria be bai, carnicería. En Legaño, más tarde, pusisteis una tienda, ¿no? Un autoservicio. Sí, pusimos un autoservicio. Y bien, sí, bien, pero muy agobiada, claro, con los 2 niños pequeños, pues la tienda, la casa necesitaba de una persona también en la tienda, pero siempre me ha arreglado muy bien y he tenido gente de, pues eso, de confianza, tuve suerte o una clientela muy buena. Entonces imagino que lo normal era eso, comprar en la tienda del barrio. Del barrio, sí. 73 izelik egin zela frontoiaren aterpea. Karo, gero lehen eskola zegoen behien, trenbida ondoan zegoen eskola. Bueno, goian bai zegoen eskola txiki bat, da gero. Orain 50 urte, orain eurten egiten dute goiko eskolak. Eta hori, 50 urte izango litzake. Bai. 72an. 72an, bai, egin zin eskola. Iguti zizien, etorren nian ona, 17 ziren nerue. Da, gure eskolan, zartatu, neun nintzen, kanpotarra, beste, bueno, ni baino harina egon zela, baina ni baino gazti haue. Bizok. Da gero hasi ziren etorten beste batzuk, baina denpora askun bizok. ¿En qué año vinisteis vosotros? Yo vine en el año 65. Yo recuerdo que en aquella época en el pueblo muchísima gente emigró
a Alemania, a Suiza, a Francia, muchísima gente, sobre todo mucha gente joven. De todas formas, la inmensa mayoría de la gente que vino buscando un futuro y porque aquí había necesidad de mano de obra, ¿no? Pero también había otra razón. También había gente que vino, bueno, pues escapando de otras cosas. De ¿no? otras cosas, hombre, yo de eso, o antes cuando yo me vine yo no era consciente de eso, pero luego sí que te das cuenta, sobre todo pues por cosas que has leído, ¿no? Que vivir en un país donde la inmensa mayoría de la población estaba sufriendo una dictadura horrible, para mucha gente el hecho de que se abriera la puerta y se pudiera ir, donde tú ya eras una persona que Anónima. habías dejado allí la mochila anterior, ¿no? Y yo creo que eso dio salida a muchísima gente. La gente etorri zana berton gehatu zen, ja esan juen herriz da. Normalian leku berri batera llegatzen zerenean ez da erreza. Argi dago, kultura aldaketa badagoela, gauza batzuekin ohituta zaude, eta, bueno, baina ez zube, onartzen dituzu. Gauzatxo batzuk eta beste batzuk ez. Osea, egokitzen joaten zara eta ados zaude. Gauza batzuekin, beste batzuekin ez horren beste. Txarto eskinen konpontzen, nire goratzen az eskinen konpontzen, eskola barruen eta hori. Baina eskolatik kanpo bakotxak bere laguntxuekin. Taldetxuez. Claro, eta euren taldetxue eta gu geure taldetxue egin genuen. Nik egizatz, gure erdeldunekin txikite guen barden dugu. Hoi, lehenengotan, arek etorri euren kuadrilak egin zituela, bien. Hemen gu boi, baina... 60 markadan, nik ondino txikian nintzen gaztea eta umeak gara eta bardin zaigu euskeraz jakitea, ez jakitea, azkenean laguna danok eta jolastera eta... Pero bueno, yo siempre me he sentido mucho más integrado aquí y en... De hecho, el otro día me dijiste que tú te sientes de Berriz. Por supuesto. Yo hoy en día me puedo sentir tan de Berriz como de Oliva, que no es contradictorio una cosa con otra. Ze batzuk euskeraz bere ikisi eben? Hombre, hoxe ikisi ebena, ondo generalizau ez da egin. Baina asko ikisi da horrek, ikisi da. Eta gero beste alde batetik dau, zuk esan dozu Aron jaio zinela, bai zuk euskeraz ikisi zen duen. Bai, ezke ni etornitzen izango zute, hemen bakarrik dune, ni da, Rioja. Bizok, da zer pasatzen zen, erdera zezaben egin, matematik enbier, bilti euskara zentzuten, baina entzun bakatu itza. Hemen movimentu asko, gazten movimentuetan egon diena euskararen alde eta danak, kanpotik etorritakoaren semea diaz. Bertakoa sentitzen diezela, bertan jaiotakoak eta ez deukate inungo, ez duzu euskalduna izen. Sazonepen beranduago ja derrigorrezkoa zan, baina ni ailegatu nintzenean ez. Orduan, nik beste kultura bat ezagutu nahi nuen, hemen nengoen, eta etorritakoan ni izan nintzen, nik egokitu edo ohitu behar izan nintzen, pentsatzen nuen, eta planteamendu horrekin hasi nintzen euskara ikasten. Berrizen eguen zine bat. Eta, asteburutan zine erakuten ginen. Eta gero lan eguen sala de juegos modoko bat, bai? Eta, haintxe pasetan jandun denporie. Batera, bestera, musiki eta olantxik makinatxo bat eguen diru sartu eta musiki entzuteko, eta musiki entzun, eta Eta salon parrokiala deuen. Bai. Eta salon parrokialotan ganera gauza asko egiten zen, ezta? Ekintza batzu egiten zen. Antzerki jepe egiten ziren. Antzerki jepe. Piano bat ederra beuen. Dantza, pentsa huesan, bai. Ikastoli behantxe... Haintxe sortu zan berri zen. Edifizio moduen. Bai. Da guri izago da inglesa motorskuen, zapatuen 5 urtetik egin. 5 urtetako. 8 ordu.
bostertan urten da izatzen errakrau zela, frontora junda, pelotaldi bat egin. Verdaderamente yo he vivido eso. El frontón de Berriz con la gente euskaldun jugando, bueno, euskaldun y también de otros sitios, de La Rioja, burgaleses y tal, y la gente más del sur, fútbol. El balón a todas horas, ¿no? Cuando yo vine a Berriz había un campo de fútbol, pero no era un campo de fútbol, era una campa donde se juntaban a jugar, que había ya unas porterías. O luego posterior ya se hizo el campo de fútbol, ya empezó a haber equipo de fútbol y tal. Pero el deporte era la pelota, lo que movía a la gente de aquí.